Bueno, ariketa honetan funtzio barri bat ikusten duzu. Agian trigonometria gaian aipatu bakarrik egin zen, eta orduan orain pixkat argituko dugu zer esan nahi duen arko sinu, arku tangente eta olakoak. Adibidez, arko sinu 0,5 esaten danian, galdetzen ari gara zein dan arkua, ero angelua, sinu moduan 0,5 duena. Hau da, erantzuna izango litzateke, 30 gradu. Hori izango litzateke erantzuna. Zein da 0,5 sinua duen angelua. Eta arku tangente ipintzen badugu, zein da tangente bat duen arkua ero angelua. 45 izango litzateke. Bueno, hori da arku sinu, arku tangente eta olako funtzioen esan nahia. Orduan, orain hasiko gara deribatzen funtzioa. Nola deribatzen dira olako funtzioak? Arko sinuaren deribatua, hemen daukagu, ze erregelarekin egingo dugu. Erregela honekin, arko sinu u, deribatzen da, ipintzen, u funtzio horren deribatua, zati erro karratu bat kenu karratu. Bueno, orduan hasiko gara deribatzen, hemen daukagun funtzio honetan, zein izango litzateke u, x karratu, zati iru. Hemen daukazu, hau izango litzateke gure kasuan u. Bueno, hasiko gara deribatzen, legeak esaten duenaren arabera, i', ero f'(x) izango da. U', hau da, deribatu behar dugu x karratu, zati iru, eta zatitzailean ipini behar dugu bat ken u karratu. Hau da, x karratu. Zati iru hori berbi eginda. Erroketa barruan bat ken u karratu. Bueno, orduan, ikusten duzu, hemen egin behar dugula deribatu, hemen agertzen den, x karratu zati iru deribatu behar dugu. Ia, kontuan izan, x karratu zati iru ez dozula derrigorrez deribatu behar zatiketa moduan. Kontuan izan, x karratu zati iru dala bat eren bider x karratu. Hau da, konstante bat, bider funtzio bat. Beraz, bere deribatua izango da bat eren, bider, eta orain etorriko litzateke x karraturen deribatua. 2x. Beraz, horren erantzuna izango da, 2x eren hori izango da, hementxen ordezkatu behar duguna. X karratu zati iruren deribatua. Bueno, orduan, hori kontuan izan da, orain ordezkatuko dugu, beraz, esan dugu 2x eren ipini behar dugula zenbakitzailean, eta gure deribatua era honetan geratzen da. Berdin, 2x eren, zati, erro karratu, bat ken, bueno, hori karratu hori garatuko dugu, x berlau ipiniko dugu bederatziren, berdin, geratzen da, 2x eren, zati, erro karratu, hemen zatitzaile komuna ateratzen badugu bederatzi, ken x berlau zenbakitzailean. Orain guruz biderkaketa egingo dugu. 2x eren, zati, eta errokarratu horretan, zenbakitzailean dagoena bai geratu behar da erroketa barruan. Baina izendatzailean dagoena bederatzi ero irukarratu denez, errokarratua iru dugu. Hemen guruz biderkaketa egiten badugu, ikusten duzu iru eta iru simplifikatuko direla, beraz, emaitza geratzen da, 2x bider iru hori simplifikatuko litzateke, eta zatitzailean iru bider errokarratua. Iru hori simplifikatuta, hau da azken emaitza. Bueno, hemen deribatzeko dakoagun funtzioa arko tangente bat da, arko tangente u. Eta kasu honetan, u izango litzateke, x karratu gehi bat hori. Bueno, barduan, deribatzeko, lege honek esaten duenaren arabera, deribatua izango da. U', hau da,
deribatu behar dugu x karratu gehi bat, zati bat gehi, eta orain u karratu. U karratu izango da, x karratu gehi baten karratua. Zenbakitzailean deribatu behar dugu x karratu gehi bat, beraz, 2x gehi 0, 2x izango da, eta izendatzailean bat gehi, eta hemen orain garatuko dugu x berlau, biderkadura nabarmenaren bidez, x berlau, gehi bi aldiz lehengo batugaiak bider bigarren batugaiak, gehi bigarren batugaiaren karratua. 2x, beraz, zati. Hemen dakoagu bat gehi bat, bi, x berlau, gehi 2x karratu, gehi bi. Ezin da ezer gehiago simplifikatu, eta horrela geratzen da emaitza.